pleno batetan idatziz, oralki aurkezten diren idatzien inguruko erantzuna, hurrengo plenorako eman beharra dago. Hurrengo plenoa gaur da. Gaurko plenorako erantzuna emana dago. Que las preguntas se pueden formular por escrito o se pueden formular oralmente, tanto de una forma como otra, puedes contestar a los 2 meses, sin prejuicio de que puedas contestar en el mismo pleno, que era quizá lo que te solicitaba en el pleno anterior. O sea, que quiere decir que la ley, una cosa no quita la otra. Komunikabideen aurrean plazaratzen ari derala edo saiatzen ari zeraten irudi hori ez dela ez duela eraginarekin bat egiten. Osea, dira hiru galdera xume, hiru galdera, baina behar bada hirugarrenari alkateak momentu horretan ezakan informazioa eta beste momentu baten eman zitekeen. Eta antolaketan galdetu izan bazenuten, edo zen momentutan ze batzordeak egon dira bitartu honetan bi, ez manizoka berantzuko menuke. Esan nahi dutena, intenzionalidade hori mesedez eskatuko genuke, alde batera uste. Las comisiones están para preguntar y los plenos ordinarios también. Polikiroderia kudeatzeko kudeaketarako konkurso berria ireki zuen bere garaian. Konkurso horren adjudikazioa egintza. Gure ustez, tramite horrekin hori onartua izanik, hor bukatzen asuntua, eta gu horrekin ahaztu ginen hori horrela etzanik. Nun astebukaera hontan enteratzen gara, eta ez udaletxetik, alegia polikirodeiko gestioa oraindikan lehengo enpresak daramakiela, tartean alegazioak egon du diralako, erantzuna egon du diralako, ez da gizerrakurso egon du diralako, eta azkenean definitivamente lehengo enpresari emate utzi zaiola udaletxeontako prozedimentua ezabatuz. Osea, prozedimentu administratiboak ezabatuz berriro bueltatzen zaio galdu duen enpresari polikirodeire gestioa. Eta hemen gaudena gutxienez, eta gero izan ditugu zenbat antolakuntza bilera, kultu honetako bilera, diputatuaren bisita polikirodeira ez dugu inongo informaziorik izan, ez da informaziorik aipamen txikiena ere. Zer gertatu da, hori oinbeste bilera ondorenean aipamenik ere zeiteko. Gure akatsa, eta hori errekonozitu behar dugula, ez dugu komunikatu. Eskutatzeko inolako alegik ez dago zeren udaletxeak emandako pauso guztiak udaleko web horrian perfil de kontratate zitzelikatuta daude. Egitan, uste dezue, komunikazio bidea web horria dala? Ez. Gobernukide, udaletxekidei informatzekoa bidea hori dala? Errore bat izan. Horrela zera bidea hori? Bi gauza batetik ez dizugula komunikatu, hori akatsa dala, hori etortzen dugula, baina ez dala izan eskutatzeko asmoa zegoenikan. Jadanikan publikatuta dagoelako. Orduan onartzen da, gezki komunikatu dugula, hori onartzen dugu, gezki dago, baino ez eskutatzen saiatu izan garelako. Hori gabe duritzea.